Lara Izagirre naz, zinemagilea naz, ornotzakoa, 28 urte dekotaz, eta aurten egingo dut, ba, grabatuko dugu nire lehenengo pelikula. Institutoan egon nintzenean eta erabaki behar ginean ba, unibertsitatean zerein eta hori, ba, ikusi nuen orduen sortu zen ikusentzunezko komunikazioa karrera hemen. Eta ez daki, ba, guztetan dazten irratie, telebista, zinea, eta orduen zen egon, bueno, ba, sartuko naz karrera egiten. Eta ja karrera egiten hasi nintzenen, ba, deskubriu nuen niri benetan guztetan daztena zala zinea, ez? Eta hortik, ba, nire ibilbide guztie, ba, gaur arte. Jo, ba, nire New Yorkera joan nintzen 22 urte txugaz, orduen benetan nire zati zen zan, joan nintzenen ez nekien zinea zan benetan nahi neuena, edo zer, eta New Yorken ikasi neuen, eta erabaki neuen bai, ez? Ba, zinea zala guztetan daztena, eta azkenean, bueno, ba, iriek pilo bat eragin, ikasi nuen asko zuzendari desberdinen inguruen, ikasi nuenean eskolan bebai ikasi nuen piloa gauza, gero lanean bebai, eta gero Nueva York oso hiri potentea da, eta azkenean eragin edeko pilo bat, ez? Baina ez esan niretzat, momentu bat nire bizitzan, non erabaki nuen, hau da ingo dutena, eta ia zelan lortzen duten, ba, eitea, ez? Ba, egon nintzen New Yorken bi urte terdi, eta orduen bi urte terdi eta gero, visa eta hori lortzeko, en berda, ba, alegin asko, eta ukin behar duzu oso argi nahi duzula egon New Yorken, ez? New Yorken edo estatu batuetan. Eta orduen emote dutzu visa bat, artista visa bat, ba, laburterako, eta pioa goza. Eta heldu behar zara oso indartzu, ez? Momentu horretara, eiteko alegin ekonomiko, mentala, eta dana. Eta ni heldu nintzen, ba, Euskal Herrira bueltatzeko gogoakaz, eta orduan esan jo, zergatik ez naz bueltatzen, eta azten naz ni sortzen da produktora txikitxo bat, eta ia zerpastan dan, ez? Eta erabaki nuen bueltatzea horregatik, bai. Eta orduan aukera auki nuen ikastaroak emoteko, herritzu desberdinetan zinean inguruko ikastaroak, eta horretarako ba, beti behar duzuz ba, fakturak sortzeko, eta ez dakiz, enpresatxo bat, eta orduan erabaki nuen ba, ekoiztetzea sortzea eta horre laguntzen dutzu bai ba, diru laguntzak eskatzeko, labur metraiatarako, lan egiteko bai, gara bost, baina hasieran ni bakarrik izin nintzen eta apurke ba, ba, pelikulak eta gauzak ba, gehitzen joan direnez eta tamainu handitzen ba, taldea bai eta bueno, bai etorkizunean dano jarraitzen dugun hemen pelikulak egiten ez, luzaroan eta hori da asmoa. Sarrena uste dut Iñaki dela eta daiko zago eta maika. Eta gazteena gare eta haukingo deus zago eta bost urte inguru. Orduen bai oso gazteak. Baina indar asko gaz eta gogo asko gaz eta azkenan ilusio asko gaz. Bueno, ba, hasi eran hasi nintzen film laburrak egiten, benetan ez nebelako haukin gaitasunik, mota bateko gaitasun bat bez luze bat egiteko, ez? Eta orduen ba, film laburrek hasi eran izan ziren ikasteko modu bat, lagunekaz lan egiteko modu bat, eta apur bat frogak egiteko modu bat, ez? Ba, batzutan urtean datzu bat ondo, beste bat ez hain ondo, eta ikasteko modu bat, ez? Baina ja azkenengoetan, bai izen direz zeu zer gehiago, nahiz eta izen laburrek izen direz ja profesionalak, ez? Eta bueno, ba, saiatu gara ba, jentea ordaintzen apur bat, eta bai haukin deurie beste maila bat, ez? Orduen, nire ustez bai merezi deu hasiera baten astea film laburrek hasi ikasteko, eta gero ja erbatea maila profesional batera, eta hor ja ikusten dozu zer izen aldan luzemetrai bat eitea, baina da laburre, orduen, bueno, errezagoa da, ez, eta ia kontroletan dozunen ba, film labur profesional bat egitea, ba, igual, ba, batzuk erabakitzen dugu ba, gero luze metraia egitea, ez, baina niretzat bai izena garrantzitsue, ulertzen dut ez dela garrantzitsue mundu guztientzat, eta bakoitza dekoz bere gauza, baina nik adibidez ezingo neuke luze metrai batein aurretik labur metrai guztiekin barik. Bueno, azkenean bakoitza da historio txiki bat eta dekieser ikusi asko momentu horretan zaren pertsona gaz, ez? Eta orduen nik ikusten dut azenean eta joe, ba, beti da esperientzia bat, leku bat, jente talde bat, eta gero historia bakoitzak erakusten dugu ba, apur bat, eta ez direz autobiografikoak, baina nor nazen, ez? Eta zelan abieni aldatzen, bai pertsona moduen eta bai zinemagile moduen, eta oso polite direz.
Bai, hasierakotik azkenengora danak dikiezu zer ba, berezien iretzat. Alex txikon mendigo izaldea etorri zen, ba, ona etorten zen beste gauza batzutarako eta ezagutu neuen eta zan duzten, joe, Lara, Groenlandiara goaz, animatu, ez daki zer, bakinor, eta izan nire lehengo dokumentala. Orduen nioan nintzen, ba hori, bai ikasten eta hori, saiatu nintzen, ba, ni jakin nuen danagaz, ba, aldik eta profesionalen eitea dokumentala, eta joan ginen joan goitia kamaragaz, eta joan ginen Groenlandiara. Eta han, ba, grabatzeko izan gatza, baina lagundu dozkoen asko eurepe bai. Ez, Alex txikonek adibidez, grabatu deo al filo de lo imposible entzako, eta orduen, ba, mendiko zona garaienetan bera karabetan zegoen, bere kamara gaztago geratzen ginen bera, ez? Eta gero be bai GoProak eta ze, bueno, dokumentala niten deurie mendigo bat igo eta gero egan bajatu ez. eta orduen ba GoProak eta be bai lagundu dozkoen asko eta hombre, izen zan gatza, baina ez hainbesterako. Emoten deu askoz begatza bai izen zala, izen zan, baina esan izen hainbesterako. Idatzi neuen Bartzelonan bizitzen egon nintzela, lehenengo bertsio hori, eta nik uste dut aukizuela eragine, ba, momentu horretan bizitzan deskubritzen egon nintzen gauzak eta aukizuela gaur egun konturatzen az, momentuen ez nintzen konturatzen, ez? Baina batez be, pelikulak egiten dugu berba, bikote harreman baten inguruko pelikula da, ez? Eta bazelan, batzutan ba, besteaz, benetan zelakoa dan deskubritzeak, ba, ba, erakusten dutzen igual ezin zarela egon pertsona horregaz, naiz eta asko maitatu, ez? Nik egin nuen lehenengo bertsio hori, eta ni momentuen ez nintzen sentitzen prest egiteko pelikula bat benetan zuzentzeko, ez? Orduen, egin neuzen labur metraiak, ja modu profesionalagoan, orduen egin nuen Groenlandiako dokumentala, eneko atzagaz beba egin nuen beste labur metrai bat, eta horre ja joan zinean ondo, ba, 2013an, ba, erabaki neuen, ba nahi neuela luzein metrai batein. Eta hartu neuen gidoia. Eta ba, emondotzin, ba, nire lankideari irakurtzeko eta junteiakun ba, Bartzelonako produktora bat, bebai emakume bat, irakurri zeuen, agusi, eta zaki zer, eta zan dozkun. No es perfecto, pero tiene alma. Eta esan notzen hasi, eta esan dozten bai, si te pones a trabajar en ello, lo podemos grabar el año que viene. Eta orduen bertsio hartatik, momentu honetan jan hau egiten, 7. bertsioa. Hasierako gidoia idatzi neuen gaztelaniaz, egon nintzelako Bartzelonan ikasten. Baina ona bueltatu nintzenean, itzuli neuen euskerara, eta erabaki neuen euskera zeitea. Baina gero, barriro hasi nintzenean aktoreen ganpentsetan, ba ez neuen ikusten aktore aproposik papel guztietarako, ez? Ba, euskeraz, ba, lasai da biznak, eta ondo. Eta orduen, itzuli barriero gaztelaniara, eta ingo dut gaztelaniaz, baina bai geratu dazte hor penatzu bat, eta nik uste dut urrengoa, izango dala euskeraz, baina hori ikasi dut. Nik uste dut euskeraz gitzi garen ez, gidoitik, egon behar zela pentsetan ze aktorek egin behar deuen. Eta gidoia horren arabera idatzi. Ze gero, idazten badozu oso pertsonai desberdinek eta mota bateko jentea ba, ez gara inbeste. Eta azkenean gero gaztelaniaz idazten badozu badeko zuz pilo bat aktore aukeratzeko eta hori, baina ia urrengoa euskeraz lan. Bai, bai, bai. Nik uste dut honetan lanean gabizena ba, gido hilariek, zinemagileak eta beti deko gula zeu zer nahi duguna tara eta nahi duguna konteu ez. Eta idazleak liburu bat idazten duen moduen ba, guk egiten duguz pelikulak ez. Industria jaio berrie da eta ni behintzat oso pozik nago. Uste dute azkenengo urteetan euskal pelikula onak egin direla eta egiten da bizela. Eta orduen ni oso pozik ba, nire pelikulatxoa bebai euskal zineman parte izeteko. Eta uste dut ba, lanean jarraitu behar dugula danok eta ia urtero lortzen dugu zen hiru lau pelikula on ba, apurke ba, industria finkatzeko eta sortzeko ba, batez be lana. Ze jente asko da Euskal Herrien, ba, pelikuletan lan nahi deuena eta hori, eta askotan kanpora joan behar direz, ez? Eta ia lortzen dugun behintzat jenteak hemen egitea pelikulak, eta hori, baina nik uste dut bide honetik goazela.